Bai, eskerrik asko zure bai. Rockeroa ez da zaude, baina ez da izan gure lagunek Bai, arrazoia duzu. Arratsaldeon. Orain, laugarren mailakoek ingelesez kantatuko dute. Eta segidan, 3 eta 4 urtekoak dantza egingo dute. Bună seara! Acum, clasa 4 o să cânte pe engleză. În continuare, copiii de 3 și 4 ani vor dansa.